programarekin elkar eraginean arituko gara. Bideo honetan, gertaeren eta soinuaren blokeak aztertuko ditugu. Pertsonaia bat mugiarazi nahi dugu kurtsorearen teklak sakatzen ditugunean. Zer bloke beharko ditugu? Tekla bat sakatu dugula detektatzen duen gertaera bloke bat beharko dugu. Tekla sakatzean blokea erabiliko dugu. Pertsonaia mugituko den norabidera begira jartzeko, apuntatu norabidea blokea erabiliko dugu. Eta mugitu 10 pauso mugimendu blokea erabiliko dugu pertsonaia mugidadin. Teklatuko 4 gezirekin egingo dugu lan, estenan 4 mugimendu egingo dituztenak. Bloke mota bakarra daukagunez, tekla bat sakatzean erreakzionatzeko pertsonaiari lotutako 4 programa egin beharko ditugu. Pertsonaia bakoitzak hainbat programa izan ditzake gauza desberdinak egiteko. Adibide honetan, eskema orokorra hauxe izango da, gertaeren blokea apuntatu norabidea eta mugitu. Lehenengo programa sortuko dugu, gezia gorantz sakatzen dugunerako. Gogoratu 0 gradu gorantz dela. Pertsonaiaren errotazio estiloa finkatuko dugu beti ezker-eskuin begira dezan. Orain, kode hau bikoiztuko dugu, gezia beherantz sakatzean ere erreakziona dezan eta kasu honetan beherantz apunta dezan. Berriro bikoiztuko dugu, eskuineko gezia sakatzean eskuinera begira erreakziona dezan. Eta beste behin ere bikoiztuko dugu, ezkerreko gezia sakatzean ezkerrera begira erreakziona dezan eta mugidadin. Ikusi dezagun nola funtzionatzen duen. Bandera berdea sakatuko dugu. Eta orain tekla bat sakatzen dudan bakoitzean, katua arazorik gabe mugitzen da. Gertaera blokeen gunean gertaera gehiago daude programek hainbat egoeratan erantzun ahal izateko. Dakizuenez, bandera berdea sakatuz gero, horren azpian sartu ditugun blokeak gauzatuko dira. Tekla bat sakatzean, nola funtzionatzen duen ikusi berri dugu. Pertsonaia honetan klik egitean, saguaren ezkerreko botoiarekin pertsonaiaren gainean sakatzean programa gauzatzen du. Atzeko oihala aldatzen denean, azpian dauden blokeak gauzatzen ditu atzeko oihala aldatzen denean. Bloke honek, soinu volumena informazio gunean adierazita dagoena baino handiagoa denean gauzatzen du programa. Soinuaren volumenaren ordez, kronometroarekin ere lan egin daiteke. Mezua jasotzean, bidali mezua guztiei eta itxaron mezuekin lan egiteko blokeak dira. Mezuak pertsonaiek elkarri bidaltzen dizkieten barne seinaleak dira, pertsonaiak mezua jasotzen duenean programa has dezan. Beste pertsonaia baten mezua jasotzean programa hasteko, mezua jasotzean blokea erabiltzen da. Mezuak bidaltzeko, bidali mezua guztiei eta itxaron blokeak erabiltzen dira. Beti bezala, ikusi berri ditugun blokeekin probak egitea komeni zaizue batez ere adibidean erabili ez ditugunekin zer eragiten duten ulertzen saiatuz. Batzuekin erraza izango da eta beste batzuekin mezuekin bezala zailagoa. Hurrena landuko dugun bloke multzoa soinu blokeena izango da. Horiei esker, pertsonaiek soinuak igortzen dituzte eta horien iraupena eta volumena kontrolatu daiteke. Gertaera bloke bat sortuko dugu, zuriunea tekla sakatzean egiten duena egiaztatzeko. Ez dugu bloke guztien adibiderik egingo. Jo soinua amaitu arte edo hasi soinua biek igortzen dute pertsonaiari lotutako soinua. Mikrofonoarekin soinuak grabatzeko edo ordenagailutik kargatzeko aukera dago. Lehenengoak soinua erreproduzitzen du eta amaitu arte zain egoten da kodearekin jarraitzeko. Bigarrenak soinua erreproduzitzen du eta kodearekin jarraitzen du amaitu arte zain egon gabe. Probatzen badugu, gelditu soinu guztiak entzuten ari diren soinuak geldiarazten ditu. Aldatu efektua eta ezarri efektua blokeekin tonua edo ezker-eskuin balantzea aldatu daitezke. Kendu soinu efektuak soinu efektu guztiak ezabatzen ditu. Aldatu volumena blokea, zenbaki negatiboarekin edo positiboarekin erabilita, volumena jaitsi edo igo egiten du hurren ez hurren. Ezarri volumena blokeak, volumena adierazitako 100an ezartzen du.
Volumena izeneko elementu honek entzuten ari den soinu volumenaren zenbakizko balioa gordetzen du, eta aktibatuz gero, balioa eszenan erakusten da. Honekin, bukatutzat emango ditugu soinu blokeak. Bideo honetan, erabiltzaileak programarekin eta pertsonaiek elkarren artean nola elkarrera egiten duten ikusi dugu. Gainera, soinuak sartzeko eskura dauden blokeak ere aztertu ditugu. Elkarrera egiteak programen aukerak biderkatu egiten ditu, astindu irudimena eta erakutsi noraino iristeko gaizareten.